Haupa Joseba, Guillermo Ormazabal naiz, eta bertan Deuston gauden, itsasbide jatetxean, eta, bueno, goazen hamburguesa eder bat egitera. Itsasbide jatetxea 2018ko maiatzaren 31an ireki zen, eta berna hau oso mitikoa izan da, 60 urte inguru deuko. Beti izan da garrantzitsua Deuston. Gure lokalaren dekorazioa apur bat mantendu egin dugu denboran zehar, solera hori Deustuko historioa apur bat mantentzeko. Eta adibidez badekuguan landako kuadro bat, eta apur bat dedikatoria dauka itsasbide izenan jarrita. Gure hamburguesen berezitasuna da produktua. Oso produktu ona daukogu, adibidez karritako behiek nongoak diren eta zenbat urte daukaten. Gero madurazioa oso garrantzitsua da, eta beraz 40 eta 60 egun inguru maduratu da egon behar dire. Eta ogiarekin berdina, baconarekin berdina, gaztagaz berdin, beti uste dut apur bat enzima gaudela adi. Gure bezeroak zabaldu genuenean ziren Deustuko jendea, baina denboragaz eta irabazi genuenez sari bat Bilboko hamburguesarik onenera, handik Bilboko jendea etortzen da asteburuetan, eta ni uste dut Bilbotik datozela gure hamburguesa dastatxera. Ointxe joango gara Sukaldera, gure hamburguesa estrella egitera, Deusto DF deuko izena, Deuston gaudenez, hori prestatuko dugu. Ointxe Deusto DF-ren osagaiak azalduko ditugu, daukagu gazta, haragia, salsa chipotle, eta badauko kominoa, chipotle txilea, eta beste osagai batzuk, sekretua. Tomatezko sofritoa, daukana tomatea, apur bat tomateroei gino bat egiten, eta tipula gorria. Sagarra eta ogia. Hamburguesa prestatzeko plantxan jartzen dugu, eta añanako gatza botatzen diogu generoso. 4 minutu usten dugu eta bueltan ematen diogu. Gazta kolokatu, eta apur bat itxaron derretitzera, eta listo. Hamburguesa hau urratu zitzaigun Kosmeri eta niri, Kosme da nire kidea, eta triunfatu den du. Nire ustez, gure hamburguesa izarra izango ziren bi. Bat da hau, Deusto DF, eta bestea da Americana. Sagarra prestatzeko, gurina pizka bat jarriko dugu sartenean, eta sagarra bertan jarriko dugu. Apur bat tostatzen denean, buelta ematen diogu, eta ronagaz flanbeatzen dugu. Eta orain gure hamburguesaren montaia egingo dugu. Zabaltzen dugu ogia, lehen prestatu duguna. Sofritoa, pizka bat berotuta plantxan jartzen dugu ogiaren basean. Gero, gure haragia gaztagaz, sagarra. Eta gure salsa chipotle. Eta preste. Joseba, hemen dugu gure hamburguesa, gure razio batzuekin laguntzeko, espero dut gustatu izana, eta hurrengora arte. Eskerrik asko!